Nafarroa garaiko presidente jauna, nora begira zaude. 1620ko ediktua, Nafarroaren loraldia, loaldia bilakatu zuena. Urriaren hirua, Ibiakoitza, Donapaleon bidea gunean, gure historiaz, lugaldeaz eta izaiteaz jabetzeko egunaldia. Goizeko 9:30etan, 8 historialariren ekarpenak, sartzea 10 euro. Itzulpenak eginak izanen dira. Bietan, Baskaria, 25 eurotan. Lauetan, Donapaleo Zaharraren bisita gidatua. Seietan, Asiskoren diskurso grafiko umoretsua. Izenak eman behar dituzue lehen bailean, zabalik elkartea abildua gmail.com edo deituz 07/88/88/86. Zaurte indarrean, ea loalditik loraldira pasatzen giren. Zainek azalduko